Egun hon den hoi, asko etortxagatik, e, gaurko aukera honetan, aukera dugu aurkezteko bigarren ordizia atletismo saria, Jose Antonio Peña mitina, estatu maiako e, ekitaldia dugu ordizin programatuta, eta e, hasi baino lehen, orkestuko dut nire la, la maikideak, Ni neu Iñaki Torrio, zerbitzu burua, Gipuzkoako Foru Aldundiko Kirol zerbitzukoa. Eta e, nire eskubian e, Alkatea, Jose Miguel Santa Maria, e, Txindoki Atletiko Taldeko Zuznari Teknikoa dan e, John Etxeberria, Mikel Odrio Zola, e, Gipuzkoako Atletismo Federazioaren lehendakaria eta Naro Agirre, denan ezaguna e, Gipuzkoako Atleta. E, ba, esan bezala, e, datorren ustailaren bian e, ordizin estatu mailako goi mailako e, atletismo ekitaldi hau izango dugu e, Espainiako federazioaren e, programazioan m, aire libreko pistan barne dagoen txapelketa da ekitaldia eta alde horretatik ba maila altuko e, froga zestatzun, te zestatzun teknikoak eta zabaltzeko ba, diot Jon Etxeberriari. Jon, bueno, bai, a e, batetik e, izango die, bueno, espikatuko izuzetaren frogak, e, emakumetan izango die eun metro, e, metro, zortzireun metro, luzera eta pertiga jauzia, eta gizonezkoetan ba, eun metro, lareun metro, mila eta bosteun, e, luzera, altura eta bost Eta hoi aparte, gizonezkoetan hasiera baten e, ba, sartuko ditugu berre metroko lasterketa bat eta zortzi beste bat. Zo, Espainiar mailako atleta batzuk eskatu digute sartzeko ba, ospatuko den Espainiako txapelketako minima egin alizateko. Eta horietan ba, etorriko dan jendea, ba, ezakite hola importantenak edo, hemen gipuzkoa maian naroak ingoan ditudatan gare, eta alaznek Eumetrotan metrotan parte hartuko duela. Eta, bueno, gero gizonezkoetan, ba, egun metrotan e, Jonathan Okuendo edo Iaz e, irabazizon egun metrok irabazizun e, Nigeriarra parte hartuko do. E, Lare metrotan, e, nola da? Inigo, Inigo Perez edo e, Naparra parte hartuko do baita eh eta 1000, o sea, 1500 metrotan eh jende asko etorriko zaio. Hor erdi mailako jende, esanait, ba 340, 355en tarten daun, ba ezagutiko la 10 atleta da puntu zezkigu. Eh Erbilan akingo ditun, ba gizoneskoa ere etorko Madridetik eta esan digu ba 227 minut pasatuko da. Orduan, ba, nik uste ez karrera polita izango dela hor. Eta gizonezkoetan baita 5000 metrotan eh ba iru, ose, amairu berrogeita mar edo hortik jaizteko asmotan datozten ba, iru lau atleta orduan ba, bueno. Nik uste tazkenen jende politxetorriko dela eta, eta mitin politxizango dela. Oso ongi, eskarrik asko, e, gurekin dago baita ere ordiziko alkatea, Jose Miguel Santamaria. Gure, Duela gutxi menen ginenean e, goizan eta zurekin idei bat e, agerian geratu zen e, mai maiganean, eta olimpiadak urditzian hasten e, zirela, aurten. Eta berez, e, aurreko astean, kirola eta kirolariak, urditzia kirolariak protagonizatzen dira egure herrian, bata lehena, alazne e, furundorena, ba, Europa, Europako e, dijolako, eta ez zure baita bertan jakin genuen, rubiko dena amaia erbina ere, olimpiata di jola. Hortaz, bueno, kirola, osas, momento oso txuan, bat dima dago urdizian, e, beste bigarren egin batekin. Eta da, e, atletismoak berez e, garrantzia edo indarra eduen egunea gipuzkoa, gipuzkoa dela, hori baita horrela ipatu benuen. Eta, eta bueno, e, gure baiarekin erotuz, ba ez da oikoa edo arrunta ere. E, hain e, baiara etxiki batetan, kirolak eta atletismoak besteko garentzia e, izateak. Egie da, aspalditik lantzakon bate egin delako hori dela, e, alde batetik batotzen aderein portanteak izan ditugula e, bera posto egin zutelako duela, berta mar e, urte ordizian izateak eta garatzeko, baina hobeita ere, noski, talde egiza talde, importanteak izan delako atzetik, kirola sustatzen. Eta hoi da berez e, mitin honek duen helburua Kirola sustatzea, aritismoa sustatzea. Ez bakarrik e, olimpiadetan e, gehitzea jende pilo bat, baizik eta em, kantera edo bintzat gaztei baita em, atletismoarekin atxikitzea eta bueno, bultzatzea e, kirol, kirol hau. udala bezala bueno, e, guk hori argi dugu, apostu forte bat izan dugu, egin dugu betidanik e, kirol esparruan bai e, bai e, lagunkide edo elkarlane horretan, Eta, bueno, berez ere, errekonozen du bezala, ba, aurtean berez laburte ondoren, bultatu nahi dugu horriziak e, sariak. Eta horriziak kirol sari noski, ba, bueno, ba, aletismoarekin zer ikusia duten e, pertsonatu egongo dira. Ego ditut, ba, gotzon e, bera, aste honetan jakin por zierto, dorleta armendariz, fran puertas, eta gero, bueno, em, aztu ezen egun beste parte bat, eta da patrozinadoreak ere. Patrozinadoreak zela jaso taldeak ere baita, jasako du baita rekonozion duri, eta bueno, nik uste baita gogorazeko e, gaudela hemen. Azken bukatzeko, e, Gipuzkoan, Estadu Maian egiten den e, e, mitin bakarra dela, nik uste du, eta e, maik gainean jarri behar dugula. Euskadin, Bilbo, Gazteiz, Eta hor dizin, egiten dira, horrelako mitinak. Hor deortatik, mazoi taldeari, antolatzei guztiei, eta laguntzen duzten guztiei ere, mi esker. Eskerrik asko, Jose Miguel. Dakizunez, eh, horreten ere, ospatzen ari gara estamos celebrando el centenario del, de la Federación Nipuzkoana de Atletismo, eta gurekin dago, Mikel Odriozola, bere lehen dakaria. Egunon guztioi, Eskerrik asko gonbida penagatikan, batez ere, ba, bueno, txindoki taldeari, ba, azkenean, ba, bueno, lehen gurtian azitzen e, mitina, e, peñaren peinaren oro imenez, baina, bueno, bera egongo da lekuan, ba, bueno, arro egongo litzake, ba, bueno, egiten edo berak egindako lan guzti horrekin, ba, bueno, e, postu ingo seguro, ez? eta federaziotik an guretzako ba bueno, e, mitin bat egotea Gipuzkoan eta Estatu mailan ba referentzi bezala eukitzea kirolariak guretzako federaziotikan ba bueno, postasun handia da, ez? Hori lehenik ez? E, bigarrenik ere, ba bueno, e, fe, e, diputazioak esan duen bezala, e, aurten 100 urte egiten ditugu, federazioak 100 urte egiten ditu eta, bueno, prozesu hortan gaudela, e, ba, aipatzeko da, ba, bueno, guk ere federaziotikan e, bizari emango direla, e, txapelketan, eta blaungarako e, maitzekin, ba, bain nesketan eta bain mutiletan emango da sari bat, Eta gero ere, ba, bueno, e, ba, e, e, urten inguruan dauden ekintza batzuk egingo ditugu eta orduan ba, bueno, e, batez ere ba, bueno, gaur igual ez da eguna eta bai komunikabei esaten diet ba, bueno, ba igual e, mitin baino lehenago ba bueno e, ba, pixka aurkeztuko genuke ba bueno ze, ze gauzak egingo ditugun egun hortan ere eta gero ere ba hortik aurrera ba bai galan bai ze pixkat e, idea da ba bueno pixkat esplikatzea egun horretan ba, gure un urte hauek ba, bueno, zertan, zertan egingo dugu eta zertan datzen ez. Eta besterik gabe, ba, bueno, eskerrak berriro, deneri, diputaziori, ba, iudaletxeri, ba, bere laguntza gatikan, ba, ba bezleri ere babesleen ba, ba eskuz gauz hauek eh, azken urte hauetan ba, zaitasun handiakin egon diralako, eta, bueno, espero dugu, ba, letismo egun politia izatea, eta kirolari guztiek ba, batez ere ba, bueno, ba, ba bere markak lortzea eta batez ere aurten joko olimpikoak direnez ba, bueno, bere ba, markak lortzea eta e, ba, esatea ba, bueno, bere marka do, lortu duela ba, batea jutera gartik atentzen. Ezkerrik asko Mikel eta gurekin dago baita ere Naroa Agirre, atleta eta ziurazki ba, aukera izango du atletaren ikuspegitik e, eh, proga nola ikusi eta nola eh, begiratu behar diogun, ez? Bueno, e, pixka bat arira Mikelek esan duna, ez? E, bueno, gaur egun estatu maila komitin bat egitea ez da bat errexa, badak egu denak situazioa nolakoa dan, atletismoaren nola dagon, eta, eta bueno, ba, Euskadi mailan iru, iru mitin importante daude, eta horietako bat, ba, ordizik saria edo peina, nentsako peina izango da beti, ez? Ordizik mitin jai peina dituko dira, ze, bueno, guretzako atleta izan gehan eta txikitatik ezagudu nentsako, ba, peina, bueno, beti referente bat izango da, ez? Orduan, e, lehenengo aldein deituzianean jonek organizatu bertzutela mitina, peñaren inguruan izan da, dude eken izan ez, eta zen un buruz. <laughs> osea, baldimada pertia ez, baldimada pertia beste mila metro bat korritu behar baldimada bere omenez, korrituko dugu, osea, inbertan gauzak dira. Eta orten bigarren, e, lehen gurtan no oso ondoa teazan gauza, orten bigarren, e, zea, mitina ordi zixaria ingo da. Eta, bueno, nere aktuazioa ez, eta hoa indikan ziurraz, ez, e, bueno, bale, minima bilanabil, rioko minima horren bilanabil eta ez da denbo askoik e gelditzen bi aste bakarrik gelditzen dira. Eta bueno, ba, tokirik onena aurkitzen ari naiz bertan e, saltori salto hori egin ahal izateko, ez? E, esan bezala oraindik ez daukat e, argi aste honetan ze kompetizio ingo dituten eta bueno, ordizikoa hor da on bat da. E, peinak barkatuko diala espero et aurten juten ez talima naiz, baina bueno, behiratu inberdet da ziur-ziurra ez daukatu indikana, izango nahi izen edo, edo ez. Baina, bueno, esan duzuen bezala, ba, proba politak egon godia, atletismoa maila batean ikustea beti politagoa da, ez? Maila altu batean batez ere, ba, be, ordi zesari izango dan bezala. Eta, bueno, ba, animatzea jendea, bai txikitatik eta bai helduetara nio, ze azkenean e, elkartzen dezunean atletismoa maila batekoa batez ere ordu txiki batzutan, ez? E, mitina izango dan bezala, ba, nik uste beti izaten dela interesgarria eta beti ikasten dugula zerbait ere danok, ez azkenan proba desberdina dauzkazu, danak konzentratuta denboa txiki batean, eta ba, hori perti asaltatzen nahi dian bitartean, ba, longitu nahi dian asaltatzen, da milo bestun bat korritzen, eta hori dan alkarrikin ikusten nik uste eta oso gauza polita dela. Hordi zinda gainean, gipuzkoa danok gaude, Beraz, dan, ba, konbidatzen jende guztia, e, eta jende guztia, ba, berta gertuatzea, ba, atletismoa ezautzen ez du nantzako, eta ezautzen du nantzako, ba, gustatuko zaino gauza bat izango delako. Salto eh, Bueno, eh, como veis, pues está todo el mundo del atletismo de Guipúzcoa detrás de la prueba, eh, que reconoce el esfuerzo que hace el Club Chindoki Atlético Taldea para organizar esta prueba y el esfuerzo que hace también el ayuntamiento. Eh, la federación y todo el resto de colaboradores y simplemente pues llamar a, los, a, los, eh, a las personas que, que, que aman al atletismo, que les gusta el atletismo y a aquellas, aquellos guipuzcoanos y guipuzcoanas que, que les gusta el deporte, pues que tienen una cita ineludible el 2 de julio en Ordicia para presenciar este meeting del más alto nivel del Estado y que tenemos el lujo de poder presenciar en Guipuzcoa. Es Casco de Noy. Calderar en ¿Macatú? la ¡Oh! Ya, ni me acuerdo de lo que he dicho. Pues bueno, he comentado Peña. primero que para mí Peña, para mí esta, este premio, este mitin siempre se llama Ordicia Saría, pero que para mí siempre va a ser el mítin de Peña, porque Peña ha sido un referente, yo que ya tengo una edad, lo he conocido desde muy pequeña. Y Peña siempre lo va a llevar el corazón, con lo cual el primer año que, que me comentó John que, que iban a organizar este mitin dije, o sea, sí o sí voy a ir, voy a estar ahí y aunque no pongáis pertiga voy a hacer lo que sea, ¿no? Antes he comentado que si había que correr un 1.500 pues lo correría, ¿no? Es una gran persona y un referente para nosotros. Eh, y luego he comentado también que este año, bueno, eh, todavía estoy sin la mínima para, para ir a Río y me quedan dos semanas apenas, esta semana y luego la siguiente que es ya el Campeonato de Europa. Entonces esta está semanando buscando las mejores condiciones para poder realizar o intentar hacer esa mínima. Y todavía no tengo cerrado el calendario. Me gustaría hacer dos competiciones esta semana y una de ellas, de las posibles, es la, de, la del mitin de Peña. Pero todavía no lo tengo cerrado. Entonces también he comentado que espero que me perdone Peña si este año eh, pues al final decido no, no ir a Ordicia porque, porque tengo alguna otra competición mejor. Y luego también he comentado que. Pues que es un, un mítin, que los mítines siempre, además este es nacional, de los pocos que hay en Euskadi, que solamente hay tres, en Guipúzcoa tenemos este, el año pasado salió muy bien y este año se vuelve a repetir, cosa, cosa que dice mucho, ¿no? Y que, que, bueno, ver un atletismo del nivel que va a ser, concentrado en una tarde, siempre es muy bonito. Para los que conocemos el atletismo, somos amantes del atletismo, ver tantas pruebas seguidas y juntas, es muy bonito y disfrutamos mucho. Y para toda esa gente que no conoce el atletismo, pues los invito a que se acerquen y a que vean lo que, lo que es un un evento deportivo como este, ¿no? Y que luego, a lo mejor, después de haber visto lo que han saltado o en la velocidad que han corrido, intenten incluso hacerlo ellos y se darán cuenta de lo que, de lo que los atletas son capaces, capaces de hacer, ¿no? Que esa, esa suele ser una forma bonita de comparar un poco que, lo, lo, lo valioso que, que es lo que, lo que hacen los atletas en la pista, ¿no? Y creo que eso es lo que he comentado. ¿Besteric? Bueno... Ba, eskarrik asko etortzagatik, eskarrik asko den noi.